Urtero legez, gaur maiatzak bat Gipuzkoako mendietako larreak irekiko dira. Eskualde ezberdinetako 546 abeltzainek 40.000 abel buru baino gehiago igoko dituzte Gipuzkoako mendietako larreetara. Gipuzkoako larreen hobetzelanetan dihardu aldundiak, 23 udalerri eta tokiko baserritarrekin elkarlanean, 32 mendietako goilarretan hobekuntza lanak burutu direlarik. Honen bestez, aldundiak eta beltzainek, elkarrekin, manifestoa irakurria eman diote Gipuzkoako larren irekira ofiziala denboraldiari. Gizaldiz gizaldi, gure arbasoek Gipuzkoako mendietan atera dute bizimodua. Bertan lan eginez, gure mendiei daukaten itxura eman. Belaunaldiz belaunaldi, beraien jakinduria, ohiturak, izaera, hizkuntza, sentimentuak gaur arte ekarri dira. Gizarte honek gure mendien balioa aitortzen du. Gizarte honek balio hori bertan lan egiten duten abeltzainei esker dela aitortzen du. Guk, erakundeetako ordezkariok, gizarte horren aitortza adierazi nahi dizuegu. Baina izan zirelako geranez eta geralako izango direnez, orain arteko lanbide honek jarraitu egin behar du. Horregatik, gaur egungo abeltzainei eskatu nahi dizuegu mendiko larren aprobetxamentu eta kudeaketan jarraitu dezazuela. Erakunde publikoak zuen bidelagun izango gerala hitz ematen dugu. Abeltzainok beharrezko zaituztegu Gipuzkoako larren kudeaketa egokirako. Izan bedi zuen ogibiderako tresna eta zuen lanarekin zain itzazue mendi hauek gizarte osoaren gozamenerako. Ona hemen, abereak mendiko larretara igotzeko langa irekitzen duen giltza. Gizaldiz gizaldi, gure arbasoek Gipuzkoako mendietan atera dute bizimodua. Bertan lan eginez, gure mendiei daukaten itxura eman. Belaunaldiz, beraien jakinduria, ohiturak, izaera, hizkuntza, sentimenduak gaur arte ekarri dira. Katea ez da eten. Gure mendi hauek gure lanbide dira. Gure mendi hauek gure bizimodua dira. Gure arnasa, umezurt gera berauek gabe. Giltza honekin mendiko larretarako langa ireki eta gure aberea bertara igoko ditugu. Gure lana gure ogibide bihurtuz, zuentzago kutisuzko jakiak sortuko ditugu. Eta larre ere moa denon gozamenerako mantenduko ditugu. Hitz ematen dugu, gure arbasoen etxeko zua bizirik mantenduko dugu. Bizirik zainduko degula. Honen bestez, Gipuzkoako mendiko larreak irekitzat ematen ditut. Urte oparoa izan dezazuela.